Arratsaldeon danoi. 2025ko uztailaren 22an, goiko osoko bilkura ospatzera goaz, arratsaldeko 7 diranean, ondorengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, 2025ko ekainaren 24ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten dugu. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola. 2025ko ekainaren 24tik, 2025ko uztailaren 16 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola. 2025ko ekainaren 30tik, 2025ko uztailaren 14 bitartekoak. Bai, Jon, arratsaldeon, zure da hitza. Bai, arratsaldeon. Puntu hontan uztailan 14ko tokiko gobernu batzordean hartutako erabaki baten edo erabaki bat agerian jarri nahiko genuke, eta herria jakitun izatea udal gobernu honek gauza batin esan eta beste bat ite dula. Zehazki batzorde hortako bigarren puntuan 15 apartamentu turistiko jartzeko obra eta jarduera lizentzia ematea onartu zenuten. Eta erabaki oso larria dela iruditzen zaigu. Gogoratu berdeu, aurtengo eprilaren 29ko udalbatzan, lokal komertzialetan apartamentu turistikoak arautu eta baimen moratoria onartzearen aldeko mozioa eztabaidatu eta onartu genuela gehiengo absolutuz. Honekin apartamentu turistikoak ezartzeko arautegi bat garatu nahi zen eta hori gauzatu bitartean, baimen moratoria bat ezartzea apartamentu hauei. Zuek erabaki horrei muzin egin diozue eta inolako arazorik gabe baimenak ematen jarraitze dezue. Eta noski, baina ematerian baimenak, etorkizuneko gure kaletan eragina izango du. Lokal komertzial horiek apartamentu turistiko bihurtuko baitira. Horretaz gain, erabaki hartu aurretik nola ez, EAJak bere manipulazio dekalogoan kapitulo garrantzitsu bat jarrizun prensan eta saretan, herritarrei zarautzen bizi prozesuan eskatutako gaiak landuko direla salduz. Eta horien hartartean apartamentuen gaia dago. Baina 2 egun beranduo, hau prensan larun batean agertu baitzan da astelehen izan zen erabakia, 2 egun beranduo kontrako noranzkoan erabakia hartu zenuen. Hau da, herritarrei asteburuan entzunak izan direla sinistarazten diozue, eta astelenean 2 egun beranduo lehen esan duen bezala, herrigunea lotarako gune bilakatzen jarraitze dezue. Komertzio txikiaren sustapenaren kontrako neurriak hartuz. Beraz, mesedez, herritarrei garbi esan, moratoria horrekin ez duzuela bat egiten, eta ez duzuela udalbatzan onartutakoa betetzeko prestutasunik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon, azalpenak zor dizkizu eta garbinek emango dizkizu. Dakizuten bezala, guk prozesu bat martxan jarri genuen, lehengo urtetikan, iaztikan iragarrita zegoen prozesu bat, azterketa bat egin ondoren, datu batzutan oinarritutako hausnarketa prozesu bat martxan jartzeko hitza eman genuen, eta hitz hori beteko genuela, ja data eta guzi, iragarrien izuen, martxoko batzordean okerrezpaldin manago. Edo apirilekoan, ointxe ez dakit. Zuen erantzuna, guk iragarritako prozesu horri izan zen, mai gainean, zuzenean ere egiten zion mozio bat jartzea, plenuan onartzeko. Zehazki, guk proposatuketakoaren kontra joteko. Nik behintzat holaxe sentitzen dut. Zuek nik iragarri eta hurrengo plenuan mozio hori jarri zenuten plenorako, nire iritziz, gure parte hartze prozesua oztopatu nahian. Pleno hartan esan izuen, gure bideakin jarraituko genula, eta prozesu hori egingo genula. Eta prozesu hori egin ondoren, ondorio batzuk aterako diala, eta ondorio horien baitan erabaki batzuk hartuko diala. Baina gauzak bere denborak behar dituzte. Eta orain, prozesu hortan atera dian emaitzetatik lanketa bat hasiko da. Eta lanketa hori hasita dago. Eta moratoria bat martxan jartzeko egin behar da lanketa bat, azterketa bat, memoria bat idatzi behar da, erabaki bat hartzeko parte hartze prozesu bat ere martxan jarri behar da, plan orokorran aldaketa puntuala martxan jartzeko, eta lanketa hortan gaude. Eta lanketa horrek emango ditu emaitzak laizter, baina gauzak ez diegun batetik bestera egiten. Eta bitartean udal honek jarraitu behar du bere martxakin.
Eta duela urtebete baino gehiagotikan lantzen eidan proiektu bat mai gainean ustea, erabakirik hartu gabe, mozio bat planteatu arte, guri iruditzen zaigu horrek ez dula konfiantzaikan sustatzen udalarengan eta ziurgabetasun juridikoa eragiten diola jendeai. Ze lizentzia bat eskatzen dezunean, mai gainean uzten baldin bada, erabaki bat hartzeko moratoria bat ezarri bitarte, luzatzen eta luzatzen, iruditzen zaigu hori ez dela serioa. Eta moratoria ezartzeko lanketa egiten nahi gea. Eta iritsiko da momentu hori, udara bukatzear da honean, edo irailean pentsatzen dugu, hortxe izango dela momentua. Eta bitartean jarraituko dugu berdin. Eta ez diogu iruzurrik egin inorri. Erabakiak hartuko ditugu prozesuan ikusi danan arabera. Baina udalak bere lanketakin jarraitu behar du, eta bere baimenak ematen jarraitu behar du, eta ezin dugu jendea utzi, zai, eta zer gertatuko danan jakin gabe. Gehitu horri, gezurra dala, dendari ikitsi dala apartamentu turistikoak jartzeko. Gezurra da. Hori gezurra da. Denda txikien aurka joatea ez da, dendak itxi logelak jartzeko talakoak entzun ditu, hori gezurra da. Eta ez zaitezte gezurraren bidetik joan, ez gerelako ogeak jartzen ari denda txikiak zauden lekutan. Hori gezurra da. Urte luzez arostegiak egon diran, izaera komertzialik ez zuten lokaletan, jarriko dira apartamentu horiek. Bizitza emateko eta duintasuna emateko kale batzui. Eta lo izango bat ikusiko dugu. Gogoratzen zerate esan zenutenian abendaino ostalaritza establezimentutaz beteko zala? Gogoratzen zerate? Eski tremendista batzu zerate. Bai, tremendista batzu zerate. Eta hartzen zute, kriston bola itezue. Itu, abendaino, bai, dana tabernaz beteta, dana jatetxez beteta, dana kalte egiten herriko ostalaritzari. Hori izan zenuten. Hemerotekan dago. Berdina izate guantxe bertan. Hemendikan urte bat ikusiko dugu zetxukun dagon horita, nola dagon. Eta ikusiko dugu. Aroztegi hutsak dauden lekuan, bizia emango diogu Aldezarrari. Ikusteko beste era bat da. Zeharo desberdina zuena eta guria. Zeharo desberdina. Eta gu garbia daukago, zuzen eta txukunari gerala lanean, eta ez gerala inunga bola hundirik egiten, eta are gutxiago gezurrak esaten ari. Are gutxiago. Tokiko bat gobernu batzarraren erabakien kontrolaren inguruko beste galderarik? Beste galderarik onan inguruan? Bai? Galdera baino gehiago zehaztapen badaz, esan dezu, eta hemerotekan da honez, da gaur bertan grabotak gatuko danez, aipatu duela dendak izte dituzuela logelak jartzeko, eta hori ez da momentu batian aipatu. Sandet komertzioen sustapenaren ordez, apartamentu turistikoen sustapen nahi gala egiten. Orduan gauza berdinak ez, orduan gezurrakin ebai kontu zibili berdegu. Zezaten da poste naiz, garbineak evoluzio bat eukidula diskurtsuan gutxienez, mozioen gaian. Leno, aurreko plenuan, oindela bi plenoen ez guaten oso ondo erez, mozioan gaia zen orden kontu bat. Zergatik atzeratu zian ordenak, aurrena mozio bat inbertzan, gero bestia eta gero hau zetorren hirugarrengoa. Eta orain da, lanketa bat behar du, eta lanketa horrek denbora bat behar du. Bueno, aldaketa bat badago gutxienez. Badago gutxienez. Eta abendainoko aipatu dezula, ez detuzte, esan genuik dana beteko zanik, hori zu jarri zure hitzetan, guk esan genuna zan, industriagune bezala ez erabiltzeak ondorio batzuk zitazke dela, egia da, badago beste gauza pare bat jarri dia gaur egun, baina, bueno, hortan preokupatu baino, lehenu hausnartuko nuke errota berri betetzeaz, eta ez utxik usteaz orain dagoen bezala. Errota berri txukun, mantxo poliki, eta ondo dijoa. Horrek, lasai hartu gauzak. Patxabaz eta ondo dijoa errota berri. Bai, abendainako esan zen duten,
tabernaz eta jatetxez beteko zala, eta kompetentzia izango zala, gainontzeko ostalaritzari. Hori esan zenuten, jasoa dago eta aterako izut. Baina gauza bat esan nahi dizut, eta da, garbi izan dezazula mozio baten izaera zein dan. Eta da izaera politikoa. Izaera bete araztelik ez du mozioak. Eta zalantzari baezu, galdetu idazkari andereari, eta esango dizu zein dan mozio baten izaera, zein dan mozio baten izaera, eta zeintzu diran erabakiak betearazteko organoak udal batean. Argituko dizu, udal idazkariak galdetzen badiozu. Berriz, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrolari buruzko beste galderarik edo, jakinaren gainean geratzen da beraz, udal batzan. Laugarren puntua berri ematekoa daukagu, 2025 uztailaren 15-eko 1701 zenbakidun dekretua, tokiko gobernu batzarreko kide guztiei delegazio orokorra ematea ezkontzak egiteko. Dekretua jaso dezute? Dana jakinaren gainean geratzen dizarete beraz. Ondo, 5. puntura pasatzen gera, ondorioz, informazioko barne sistemaren egokitzapena. Amaia, arratsaldeon, mesedez? Arratsaldeon. Berreskuratze erresilientzia mekanismoaren helburua garatzeko 2021ko irailaren 30ean, irailaren 29ko HFP 1030/2021 agindua argitaratu zen Estatuko aldizkari ofizialean. Horren bidez, berreskurapen eraldaketa eta erresilientzia plan bat egituratu zen. Planaren arabera, administrazio publikoek hainbat neurri hartu behar dituzte. Horien artean daude besteak beste, kudeaketa prozedurak eta kontrol eredua egokitzea eta kudeaketa sistema bat konfiguratu eta garatzea, hain zuzen ere PRTR-ean aurreikusitako neurriak osatzen dituzten proiektu eta azpiproiektuak definitu, planifikatu, gauzatu, jarraitu eta kontrolatzeko. Obligazio hori betetzeko eta aurrez zehaztutako aginduaren 6. artikuluaren arabera, PRTR neurriak betearazten parte hartzen duen edozein erakunde erabakitzaile eta betearazlek iruzurraren aurkako neurrien plan bat eduki behar du. Eta horren arabera bermatu eta itartuko du beren jardun eremuan jaso dituen funtsak arau aplikagarrien arabera erabili direla. Eta bereziki iruzurra, ustelkeria eta interes gatazkak prebenitu, detektatu eta zuzentzeari dagokionez. Hori horrela, Zarauzko udalak iruzurraren aurkako plana onartu zuen 2023ko otsailaren 23ko osoko bilkuraren ebazpenaren bidez. Honako dokumentu hauek osatzen zuten hasiera batean plana. Iruzurraren eta ustalkeriaren aurkako politika eta bere eranskinak, kode etikoa eta bere eranskinak, kanal etikoaren protokoloa eta bere eranskinak, interes gatazkak prebenitzeko prozedura eta oparien politika. Aipatutako plan horren barnean, udaleko kanaletikoa sortu eta arautu zen. Funtsean, udaleko korporatiboek edo udalangileek egindako iruzur eta ustelkeria kasuen berri emateko informazio kanala zena. Eta kasu horiek aztertzeko prozedura arautu eta egituratu ziren bere protokolo dokumentuan. Onarpen datatik gertu 2023ko martxoaren 13an indarrean sartu zen otsailaren 20ko 2/2023 legea. Araue ustei buruzko informazioa ematen duten pertsonak babesteari eta ustelkeriaren aurkako borrokari buruzkoa. Lege horrek ezartzen du sektore publikoko erakundeek informazioko barne sistema bat jarri behar dutela abian. Horixe izan dadin bidea hauen berri emateko. Europar Batasuneko zuzenbidearen arau hauste izan daitezkenak, edo legean bertan adieraztako moduan arau hauste penal edo administratibo larriak edo oso larriak izan daitezken ekintzak edo ez egiteak. Ondorioz, 2023ko ekainaren 12ko 1311 zenbakidun alkatetza dekretu honakoa erabaki zen. Lehenengoa, Zarauzko udalaren informazioko barne sistema sortzea. Bigarrena, sistema hori arautzen duten dokumentu hauek onartzea, informazioko barne sistemaren protokoloa eta informazioko barne sistemaren printzipio orokorrak. Hirugarrena, Zarauzko udaleko iruzurraren aurkako batzordea izendatzea sistemaren arduradun. Bera baita, udalaren iruzurraren aurkako politikak bermatzeko kide anitzeko organo eskuduna. Iruzurraren aurkako planean adieraztakoaren arabera. Une bakoitzean honako postu hauetan izendatutako pertsonek osatzen dute batzorde hori. Idazkaria, kontu hartzailea, kontratazioko administrazio orokorreko teknikaria, giza baliabideen arduraduna, modernizazioko administrazio orokorreko teknikaria eta berrikuntzako zinegotzia. Era berean, eta 2/2023 legearen 8 artikulan aurreikusitakoarekin bat etorriz, iruzurraren aurkako batzordeak,
Amaia Gorrotxategi batzordekidearen esku utzi ditu informazioko barne sistema kudeatzeko eta ikerketa espedienteak tramitatzeko ahalmenak. Sistemaren kudeatzailea. Ikusita sistema berria eratu ondoren ez zuela zentzu gehiegirik iruzurraren aurkako plana osatzen duen kanaletikoaren konfigurazio eta arautegia mantentzeak, helburu orokor berdina duten kanalak direlako, udal idazkariak 2023ko akainaren 12an egindako txostenean proposatutako moduan, 2023ko uztailaren 27ko osoko bilkuran udal batzarrak honakoa erabaki zuen. Lehenengoa, otsailaren 23ko osoko bilkuran onartutako iruzurraren aurkako planean jasota dagoen kanaletikoa ordezkatzea, udalaren informazioko barne sistemaren bidez. Bigarrena, otsailaren 23ko osoko bilkuran onartutako kanaletikoaren protokoloa eta bere eranskinak indargabetzea, eta informazioko barne sistemaren protokoloa eta informazioko barne sistemaren printzipio orokorrak onartu eta iruzurraren aurkako planean txertatzea. Hirugarrena, iruzurraren aurkako planaren parte diren gainontzeko dokumentuetan kanaletikoa edo kanaletikoaren protokoloari egindako referentzien ordez, informazioko barne sistema edo informazioko barne sistemaren protokoloa jartzea. Informazioko barne sistemaren protokolo dokumentuaren lehen bertsioak besteak beste salaketak eta kontsultak jartzeko bitartekoak esartzen zituen helbide elektroniko bat, hain zuzen ere kanaletiko@zarautz.eus. Hala ere, bide horrek ez ditu guztiz bermatzen 2/2023 legeak ezarritako printzipioak eta eskubideak. Izan ere, 2/2023 legearen 5.2b artikuluan ezarritakoarekin bat etorriz, informazioaren barne sistemak modu seguruan diseinatuta, ezarrita eta kudeatuta egon beharko du informatzailearen eta komunikazioan aipatutako edozein hirugarrenen nortasunaren konfidentzialtasuna bermatzeko. Bai eta komunikazioaren kudeaketan eta izepideetan garatzen diren jarduketena ere, bai eta datuen babesa ere baimenik gabeko langileak sartzea eragotziz. Hori kontuan hartuta, komenigarritzat jo da lehen aurreikusitako kanalaren ordez funtzionaltasun horiek eskaintzen dituen whistleblowing sistema informatiko bat ezartzea. Gutxieneko segurtasun baldintzak bermatzeko. Ondorioz, beharrezkoa da gaur egun iruzurraren aurkako plana osatzen duten informazioko barne sistemaren protokoloa eta informazioko barne sistemaren printzipio orokorrak aldatzea. Sistema informatiko berri honetara egokitzeko. Zentzu horretan aldaketa nagusia da lehengo bitartekoa kanaletiko@zarautz.eus helbide elektronikoa ordezkatzea bitarteko elektroniko berri honen bidez. Hori ahalbidetzeko beharrezko aldaketak txertatu dira bi dokumentu horietan. Eta bide batez, aukeraz baliatu eta beste puntu batzuk egokitu zuzendu edota eguneratzeko. Iruzurraren aurkako batzordeak hala proposatuta 2025ko uztailaren 7an egindako bilkura. Bestalde, 2/2023 legeko 8. artikuluan zehaztutakoarekin bat, sistemaren arduradun bat eta kudeatzaile bat izendatu behar dira, eta horren berri eman zaio informatzailea abesteko agintaritza independenteari. Gorago aipatu moduan, 2023ko ekainaren 12ko 1311 zenbakidun alkatetza dekretuz, Zarauzko udaleko iruzurraren aurkako batzordea izendatu zen sistemaren arduradun. Eta horrek Amaia Gorrotxategi batzordekidearen esku utzi zituen informazioko barne sistema kudeatzeko eta ikerketa espedienteak tramitatzeko ahalmenak, sistemaren kudeatzailea. Modernizazio kalitate, administrazio elektronikoko AOT plaza hornitu bitartean. Ikusita 2024ko azarotik hornituta dagoela plaza hori, 2025ko uztailaren 7an egindako bilkuran, iruzurraren aurkako batzordeak batzordekide horren esku utzi ditu informazioko barne sistema kudeatzeko eta ikerketa espedienteak izapidetzeko ahalmenak, sistemaren kudeatzailea. Era berean, idazkari nagusi izendatu du haren ordezko ausentzia edo abstentzio kasuetarako. Ikusita udal zerbitzu juridikoek egindako txostena eta iruzurraren aurkako batzordearen proposamena, antolakuntza batzordea proposatuta, udal batzarrak aho batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Lehenengoa, iruzurraren aurkako planean jasota dagoen udalaren informazioko barne sistema kudeatzeko eta informatzailea babesteko printzipio orokorrak eta protokoloa aldatzea, eranskinetan jasotzen diren idazketekin. Bigarrena, informazioko barne sistema kudeatzeko eta salaketak jasotzeko prestatutako bitarteko elektronikoa 3bbikoitzarautz.eus webgunean gaitzea. Hirugarrena, kanaletiko@zarautz.eus helbide elektronikoa ezabatzea eta ordezkatzea bigarren puntuan aipatutako bitarteko elektronikoaren bidez. Laugarrena, iruzurraren aurkako planaren parte diren gainontzeko dokumentuetan helbide elektroniko horri egindako erreferentzien ordez, udalaren webgunean prestatutako informazioko barne sisteman horretarako ezarritako bitarteko elektronikoa jarte. Bosgarrena, sistemaren kudeatzaile izendapena eguneratzea, sistemaren arduraduna den iruzurraren aurkako batzordeak egindako eskurodatzerekin bat etorriz.
2/2023 legearen 8.2 artikuluak ezarritako legez, iruzurraren aurkako batzordeak modernizazio, kalitate eta administrazio elektronikoko AOT batzordekidean eskuordetu ditu informazioko barne sistema kudeatzeko eta ikerketa espedienteak izapidetzeko ahalmenak. Era berean, idazkari nagusia izendatu du haren ordezko ausentzia edo abstentzio kasuetarako. 6. 5. erabakia informatzailea babesteko agintaritza independenteari jakinaraztea. Baita une honetan iruzurraren aurkako batzordea osatzen duten pertsonen izenak ere. Informazioko barne sistemaren regulazio eguneratua, udaleko langileen atariaren eta intranetaren bitartez zabaltzea eta informazio hori 322 zarautz.eus webunean argitaratzea, guztiek horren berri izan dezate. Eskerrik asko, Amaia. Horren inguruan, txanda zabaltzeko aukera, bozkatu egingo dugu. Beraz, 5. puntua. Informazioko barne sistemaren egokitzapenaren aldeko bozkak, 21, hau batez onartzen da. Jarraian, 6. puntua. Sexu jazarpenari eta sexuan oinarritutako jazarpenari Zarauzko udalean aurre egiteko protokoloa. Amaia, mesedez. Enplegu publikoan emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean aurrera egiteko asmoz, 2024an Zarauzko udalak berdintasunerako lehenengo barne plana garatu eta onartu zuen. Onarpen honen ondoren, jazarpenik gabeko harremanak eta lan giroa sustatuko dituen antolaketa kultura bat bultzatzeko eta jazarpenaren prebentzio indartzeko helburuarekin, barne planaren barruan aurreikusitako berdintasunerako barne planaren jarraipen batzordea jazarpenari buruzko protokoloa lantzen hasi zen. Lan horren emaitza da Zarauzko udalean sexu jazarpenari eta sexuan oinarritutako jazarpenari aurre egiteko protokoloa. Zentzu honetan eta protokoloa udal mailako talde baten lanketaren emaitza izan denez, ez da aurrekontu zehatzik esleitu bere osaera gauzatzeko. Protokoloa dagokion neurrian Zarauzko udalari atxikitako langile guztiei aplikatuko zaie. Lanean daudenei, egon direnei edo hautaketa prozesuan daudenei. Era berean aplikagarria izango da udaleko kargu politikoentzat, voluntarioentzat, prestakuntza jasotzen ari diren langileentzat, praktiketan dauden ikasleentzat eta udalean zerbitzuak ematen dituzten kanpoko enpresetako langileentzat. Horien azpi kontratatuei eta autonomoei barne. Beti ere, barneko lan harremanen eremua kontuan hartuta. Halaber, protokoloa aplikatuko da udalarentzat lan egiteagatik inplikatutako pertsonak parte hartzen duten jarduera guztietan, edo zein tokitan gertatzen badira ere, baita eremu digitalean gertatzen diren jokabideetan ere. Jazarpena Zarauzko udaleko langileen eta lantokia partekatzen duten kanpoko enpresetako langileen artean gertatzen bada, enpresen arteko koordinazioa ezarriko da, lan arriskuen prebentzioari buruzko legearen 24. artikulua aplikatuz. Protokoloa jarrera matxisten sexu jazarpenaren edo sexuan oinarritutako jazarpenaren kasuetarako soilik aktibatuko da. Beste edozein jazarpen edo gatazka mota protokolo honetatik kanpo geratuko da, eta horiek horretarako ezarritako prozeduren bidez hartatuko dira. Aldi berean, protokolo honen xedea denez arautzea 2007an onartutako Zarauzko udalaren eta bere erakunde autonomoen esparruan laneko jazarpen sexual eta moralaren kontrako prebentzio neurriak eta jokabidea arautzeko erreglamenduan araututa zeuden jokabideak, ez du zentzurik erreglamendu hori mantentzeak eta indargabetu egin behar da. Hori horrela eta herritarren arloko informazio batzordeak aurrez aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzarrak gehiengoz edo aho batez erabakiko du. Lehena, sexu jazarpenari eta sexuan oinarritutako jazarpenari Zarauzko udalean aurre egiteko protokoloa onartzea. 2. Zarauzko udalaren eta bere erakunde autonomoen esparruan laneko jazarpen sexual eta moralaren kontrako prebentzio neurriak eta jokabidea arautzeko erreglamendua indargabetzea. 3. Espedientea jendaurrean jartzea, 30 eguneko epean, interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten aipatutako erreglamenduaren indargabetzeari dagokionez. Jendaurreko informazio izapidean jakitera emango da udaletxeko iragarki taulan, zein weborrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. 4. Erreklamazio eta iradokizunek aurkeztu ezean aipatu erreglamendua behin betiko indargabetutzat hartzea, berariazko erabakirik hartu beharrik izan gabe. Eskerrik asko, Amaia. Txanda azalduko dugu. Glorian, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon.
Bien, pues hoy traemos al Pleno para su aprobación el protocolo para hacer frente al acoso sexual y por razón de sexo, desarrollado por iniciativa del Departamento de Igualdad, tal como se recoge en el 4º Plan de Igualdad, concretamente la acción 3.1.4 de Gobernanza. Hemos trabajado este protocolo en el seno de la comisión destinada para el fin de desarrollar el mismo protocolo y también el plan de igualdad, y el seguimiento del protocolo en sí está recogido dentro del plan interno de igualdad. El objetivo fundamental es garantizar unas relaciones y un clima laboral libres de acoso sexual, impulsando la prevención y para ello la formación y la sensibilización, aspectos muy importantes en este protocolo. También se establece, por supuesto, un procedimiento que se activará cuando haya una denuncia, que establece los canales oportunos para garantizar la confidencialidad y la seguridad de las personas que participen en el procedimiento y actuando con la urgencia que requiera cada caso. Este protocolo se aplicará a todo el personal adscrito al Ayuntamiento de Zarautz, tanto personal político como al funcionariado, pero también es aplicable al personal de las empresas contratadas por el ayuntamiento, las subcontratadas por ellas, en cualquier lugar, incluidos espacios donde se desarrollen actividades impulsadas por el ayuntamiento, y también en el ámbito digital, siempre, insisto, entre el personal adscrito al ayuntamiento. Este protocolo frente al acoso sexual está regido por una serie de principios, no voy a nombrar todos, pero sí, por ejemplo, el de protección de la intimidad y de la dignidad de las personas, la confidencialidad, por supuesto, la no revictimación y la reparación, y el de seguridad jurídica, imparcialidad y derecho a la defensa de todas las personas implicadas. Se trata básicamente de que cuando una persona padezca una situación de las descritas en este protocolo u otras en ese sentido, de acoso sexual o por razón de sexo, pueda denunciar sin miedo a represalias con todas las garantías de confidencialidad. Incluso también pueda denunciar a una persona, por supuesto, que sea testigo de esas conductas inadecuadas hacia otra persona. Y se podrá hacer de forma totalmente anónima para que podamos abrir una investigación sin ningún riesgo para esas personas. Para guardar ese anonimato se han establecido los cauces oportunos según lo que establecen las leyes de protección de datos. El protocolo recoge una descripción exhaustiva de una serie de, recoge una serie de ejemplos de lo que son conductas machistas, acoso sexual y acoso por razón de sexo, así como una serie de circunstancias agravantes. Por poner algún ejemplo de conducta machista, se trataría de conductas puntuales que, de empezar a repetirse o hacerse habituales, podrían derivar en una conducta de acoso sexual o por razón de sexo. Estas conductas favorecen la presencia de estereotipos que discriminan a las mujeres y son el sustrato del que se nutre el acoso. Por ejemplo, chistes o piropos de contenido sexual, paternalismo en las conductas hacia las mujeres. Realmente hay muchas personas que dicen hoy en día que esto no es tan grave y que no se puede decir nada. Estos comentarios los oímos mucho últimamente. Bueno, realmente no es tan grave como otras conductas que se describen a continuación, pero son conductas totalmente rechazables, impropias de una sociedad del siglo XXI, que se basan en un modelo de superioridad del hombre frente a la mujer, a la que cosifica e infantiliza. Y son conductas que hay que rechazar claramente y drásticamente. Las mujeres no debemos callar cuando nos sintamos tratadas así. Este protocolo las recoge precisamente para que dispongamos de un instrumento que nos ampara, para poder sentirnos más cómodas frente a un compañero o un jefe que nos trata así y al que debemos poner los límites adecuados. Cuando hablamos de acoso sexual, hablamos, por ejemplo, de contacto físico indeseado, de hacer insinuaciones sexuales, de presionar o coaccionar para mantener relaciones sexuales y, por supuesto, de cualquier tipo de agresión sexual tipificada en el Código Penal. Incluye también acciones calificadas como conducta machista que se repiten de forma reiterada. Y como ejemplo de circunstancias agravantes, pues que la víctima sufra algún tipo de discapacidad física, psíquica o sensorial, o que se demuestren conductas intimidatorias o represalias por parte de la persona agresora hacia la víctima, testigos o asesoría confidencial. En resumen, este protocolo, para hacer frente al acoso sexual y por razón de sexo, constituye, estimamos, un instrumento muy potente para acabar con comportamientos machistas,
para garantizar un ambiente de trabajo seguro para las mujeres, empezando por la prevención y la formación, para que todos y todas seamos conscientes de qué es lo que no se debe tolerar. Y una vez más, damos un paso importante para avanzar en la igualdad hacia los hombres y las mujeres. Gracias. Eskerrik asko, Gloria. Garbine, lehen txandan zure ditza. Iazko irailean onartu genuen udalbatza honetan Zarauzko udalaren genero berdintasunerako lehenengo barne plana. Barne plana onartu genuenean adierazi nuen bezala planaren onarpenarekin bideari hasiera baino ez zitzaion ematen gakoa planaren gauzatzean dagoelako, noski. Plan horretan jasota dagoain zuzen ere, azken hilabeteotan jarraipen batzordean lantzen aritu garen eta gaur onartzen zen jazarpenari eta sexuan oinarritutako jazarpenari Zarauzko udalean aurre egiteko protokoloa. Protokolo honen onarpenarekin Zarauzko udalak genero berdintasunaren eta giza duintasunaren aldeko bere konpromiso politikoa berresten du. Dokumentu hau ez da soilik lege bete behar bati erantzuten dion paper sorta bat. Aitzitik, Zarauzko udala indarkeria matxistatik eta diskriminazio orotatik libre dagoen lan ingurune seguru eta berdintzale bat sortzeko apustu argia da. Jazarpen mota honek lan eremuan ager daitezken indarkeria adierazpen suntsitzailenetako bi dira. Gainera, funtsezkoa da azpimarratzea botere harremanen adierazpenak direla, tradizionalki sexuen arabera esleitu izan zaizkigun rolekin lotuak, eta gehien bat emakume eragiten dietela. Gure helburua argia da, jokabide horiek prebenitu, saihestu eta gertatzen direnean geldiarazi eta zigortu egin behar dira. Protokoloak printzipio eta berme sendoak ditu, gure konpromisoa islatzen dutenak. Batzuk aipatu ditu Gloriak, nik aipatu nahi dituzke baita ere azkartasun printzipioa prozedura guztietan, konfidentzialtasun printzipioa eta datuen babesa pertsonen intimitatea eta duintasuna bermatuz, errepresalien debekua, salaketa jartzen duten pertsonak eta lekukoak babesteko, berriz ez biktimizatzeko printzipioa, hain garrantzitsua dena, biktima eta lan ingurunea erreparatzeko printzipioa baita ere oinarrizkoa, osasun osoa berreskuratzeko eta biktimaren lanbide proiektua berreskuratzeko laguntza bermatuz. Printzipio horietan oinarrituta ahalik eta protokolorik eraginkorrena osatzen saiatu gara eta elkarlanaren bidetik lortu dugula esango nuke jazarpenik gabeko lan kultura eta giroa lortzeko tresna bizi eta aktibo bat. Berdintasun barne planaren onarpenean esan nuen bezala dokumentu honekin ere ez da bidea amaitzen. Bertan jasotakoa eraginkorra izan dadin lanean jarraituko dugu, udalean protokoloaren zabalkundea eta ezagutza bermatzeko, hortxe baitago arrakastaren gakoa. Udalak eredu izan behar du pertsona guztiak errespetatuak, seguruak eta baloratuak senti daitezen lan eremuan benetako berdintasuna eraikiz. Eskerrik asko, Garbine, bigarren txandan, Glorian, zure daitza. Gauza bat gehitu nahi dut, eta gauza garrantzitsu bat dela iruditzen zait, jarraipen batzordean, nun landu dugun protokolo hau, ordezkatuta egon garela gobernua, da politikariak, eta sindikatuak ere bai. Lanketa horren bidez egin dugu protokolo hau, hori azpimarratzea garrantzitsua dela. Besterik, bigarren bueltan, bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. Sexu jazarpenari eta sexuan oinarritutako jazarpenari Zarauzko udalean aurre egiteko protokoloa onartzearen aldeko bozkak, 21, hau batez onartzen da. 7. puntua. Zarautzi buruzko amaierako lanak, GRAL eta master amaierako lanak, MAL, laguntzeko beken oinarri espezifikoen ordenantzari hasierako onespena ematea. Amaia, mesedez? 2024ko urtarriaren 25ean egindako osoko bilkuran, udalbatzarrak hasierako onespena eman zion Zarauzko udaleko dirulaguntzen ordenantza orokor arautzaileari. Jendaurreko erakustaldian alegaziorik eta iradokizunik aurkeztu ezenez, ordenantzaren behin betiko testua Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen 2024ko apirilaren 5ean.
Orain, Gazteria Departamentuko 2025 urteko zarautzi buruzko gradu amaierako lanak eta master amaierako lana laguntzeko beken oinarri espezifikoak onartu behar dira eta ordenantza gisa tramitatu. Horien asmoa, Zarautze Unibertsitateko ikasketak egiten ari diren gazteak bultzatzea da. Ikasturte amaierako lanetan Zarautzi buruzko errealitateak aztertzera. Oinarriok gutxienez edapen hauetan jarritako edukia izango dute. Diru laguntzen azoraren 17ko, 38/2003 legearen 17. artikulua eta gura garatzen duen erreglamendua. Hala, departamentuak aurkeztutako proposamena ikusita eta herritarren informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, Udalbatzarrak hau batez edo gehiengo zonako hau erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea Zarautzi buruzko gradu amaierako lanak GRAL eta master amaierako lanak MAL laguntzeko beken oinarri espezifikoen ordenantzari, erantzitako testuaren arabera. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko erakustaldiaren tramitea jakitera emango da, udaleko iragarki taulan eta weborrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Hirugarrena, erreklamazio iradokizunik aurkeztu ezean, oinarriak behin betiko onartutzat hartuko dira, berariazko erabakirik hartu beharrik izan gabe. Dena den, indarrean sartzeko Gipuzkoako aldizkari ofizialean aldaketaren testu osa argitaratu beharko da. Eskerrik asko, Amaia. Txanda zabaldu horretik, Irune Urbieta hezkuntza zinegotziari emango diotitza, Gaztedia euskera eta hezkuntza zinegotziari emango diot hitza, puntu honen xedapenak zabaldu ditzan. Irune nahi zunean. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Gaur onartzea goazen oinarri hauen helburua da ikasle zauztarrek beren gradu amaierako lanak edo master amaierako lanak zarautzekin lotura duten gaien inguruan itia. Beka hau Euskal Herriko Unibertsitatearekin izan dugun elkarlanaren ondorioa da. Bekaren proba pilotua martxan jartzeko unibertsitatearekin egin genuen lanketa joan den urtean eta emaitzak ikusita ohiko izaera ematea erabaki dugu. Diru laguntza Zarauzko 2020-2030 plan estrategikoarekin lerrokatuta dago. Bere egiten baitu plan estrategikoak duen zarauztartasuna sustatzeko lerrua. Gainera, gazteek lanei balio eta edapena ematea ere badu helburua. Beti ere esan bezala lanak zarautzekin errazioa baldin badakae. Ekimenak, zerbitzuak, industria, historia. Edapen horretan laguntzeko hain zuzen ere, bekak eman ondoren udalak antolatutako aurkezpen saio publiko bat egitea aurre ikusten da. Iaz 5 lan aurkeztu zian eta horiek aurkeztu zizkiguten. Lehen aipatu dudan bezala, iazko proba pilotua oso arrakastatxua izan zen, da 5 zauztarre ikasle izan ziren onuradunak, 3 emakumezko eta 2 gizonezko, eta, adibide bezala, bakoitzak bere gaia landu zituen. Batek Zarauzko adineko emakumei ahotsa ematen, genero ikuspegitik, erronkak, adituen zaintzaren errealitatea eta zahartze aktiboa. Bigarrena Look and Us, osasun mentala eta justizia sozialaren hausnarketa bat egintzun. Bestiak familia eskola lankidetza aurrezkuntzan, loturak sendotzen. Eta, azkenengo bilak, historia ekonomikoaren inguruan, bat Zarauzko ehungintzarena eta bestia Zarauzko gozogintzarena. Beka honekin beraz, ikasle zauztarrak diruz lagunduko ditugu eta aldi berean Zarautzen inguru ezagutzan sakonduko dugu. Bai historian eta baita gaur egungo errealitatean ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Irune, txanda zabalduko dugu. Besterik ez bada, bozkatu egingo dugu beraz. 7. puntua. Zarautzi buruzko gradu amaierako lanak GRAL eta master amaierako lanak MAL laguntzeko beken oinarri espezifikoen ordenantzari hasierako onespena ematearen aldeko bozkak, 21 aho batez onartzen da. Zortzigarren puntua. Zarauzko Santa Clara komentuko egoitzaren birgaitze energetikoko proiektua eta bertan sartutako obrak adjudikatzeko klausula agiriak onartzea eta deialdia egitea. Amaia, mesedez?
Espedientea aztertu eta eztabaidatu ondoren lurraldeko informazio batzordeak honako irizpena egitea erabaki du. Udalak espediente bat ireki du Zarauzko Santa Clara komentuko egoitzaren birgaitze energetikoko proiektuan sartutako obrak prozedura ireki bidez adjudikatzeko. Horretarako idatzitako agirien arabera, Uran Garroio Ur Arkitektura SLPek idatzi du proiektua. Ikusita kontrataziorako idatzitako proiektua, administrazio klausulen agiria eta baldintza teknikoen agiria eta lurralde arloko informazio batzordeak emandako irizpena, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Zarauzko Santa Clara komentuko egoitzaren birgaitze energetikoko proiektua onartzea. Uran Garroio Ur Arkitektura SLPek idatzi du eta 5.450.278,88 euroko aurrekontua du bez barne. Bigarrena, Zarauzko Santa Clara komentuko egoitzaren birgaitze energetikoko proiektuan sartutako obrak adjudikatzeko administrazio klausulen eta baldintza teknikoen agiriak onartzea. Hirugarrena, kontratu hori adjudikatzeko tramitazio arrunteko prozedura irekiaren deialdia egitea. Gehienez lizitazio prezio honetan, 5.450.278,88 euro bez barne. Laugarrena, kontratuaren prezio ordaintzeko behar beste diru aurreikusita dago aurtengo udala aurrekontuko partida honetan, bertan zehaztutakoa Santa Clara egokitzapena. Zehaztu behar da, diruz lagundutako obra bat ala, TMA 198/2022 agindua otsailaren 28koaren arabera, sinaren bidez, onartzen baitira titulartasun publikoko eraikina bergatzeko laguntzak emateko oinarri arautzaileak eta norgehiagoka prozeduraren bidez diru laguntzak lortzeko eskabideak aurkezteko deialdia, bigarren lerroan. Titulartasun publikoko eraikinak birgatzeko laguntzetan, Santa Clara komentua birgaitzeko eta eraberritzeko obran exekuziorako eta dagokion proiektua idatzi eta obra zuzendaritza egiteko lanak, espediente zenbakia bertan zehaztuta dagoena, emandako zenbatekoa 3 milioi euro, halaber, udala konpromiso hartu du, obra honek eragindako hurrengo akitaldiko aurrekontuan ere behar adina kreditu bermatzeko, bertan zehaztutako partida. Bosgarrena, kontratazio espedientean nahitaezkoak diren gainerako tramiteak betetzea eta lizitazioa Zarauzko udaleko kontratatzailearen profilean argitaratzea. Eta seigarrena, tokiko gobernu batzarraren esku uztea kontratuaren lizitazioari eta gauzatzeari dagozkion tramite guztiak. Apirilaren 2, 7/1985 legeak, tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituenak, 22.4 artikuluan xidatutakoaren arabera. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, arratzaldeon danoi. Gu Santa Clarako birgaitze energetikoan alde gaude. Gure ustez, naiz eta hasiera batean proiektu nagusian inguruan gure desadostasuna adierazi, gure ustez nez funtsak zarautzen gehatzia notizi ona da zarauztarrontzat. Honekin guk gaur egun disfrutatze deun espazio bat, oraindik eta hobeto disfrutatuko dugu bai kanpotik eta baita barrutik ere, erabilera anitzeko espazioek baliatuz. Badakigu, birgaitze honen datak, edo fetxak ez diala errexak, diru laguntza hau hemen gatzeko limitiak ere estuak dialako, baina hala ere, aurretik Bilan Uriakin eukideun ejemplori hartuta eta ministeritzakin daon erlazioa ikusita, ikuste dugu hau egingarria dela, eta hemendikan hilabete gutxitara, Zarauztarrok beste eraikin garrantzitsu bat disfrutatu ahal izango deula, ez? Hala ere, esan edo azpimarratu nahi deu, ez gatozela bat pleguak iterako orduan hartutako hainbat erabakikin. Plegu hauek itako garaian, eta gaina olako proiektu garrantzitsu bateko pleguak, ikuste du beste departamentuakin lankidetza batean berdula, eta kasu honetan ez dala izan. Berdintasun departamentuakin ez da inongo konsultaikin plegu hauek egiteako orduan, eta horren ondorio da, guantxe ikuste duna, ez? Kontziliazio neurri batzuk puntuatze diela gehienez postpuntu emanez, euren bizitza pertsonala, lana eta familia uztartzeko neurri batzuk ezarriz. Gure ustez, maskulinizatutako sektoretan eta ubarne, bere beziko garrantzia eman bertzaio emakumean presentziai. Enpresetan, daun emakumean presentziai. Eta plegu honetako puntuak eta honek, ez dio inolako mesedere egiten honei. Badakigu, enpresa hauetan ez direla emakume asko geroten, baina bereziki, gure ustez, Zarauzko udalak hori bilatu eta bermatu berdo. Emakumean presentzia. Eta hori faltan bota izan deu, plegu hauetan. Zoritxarrez, ez da lehenengo aldia, horrelako bat gertatzeala, eta horrexoratik, eskatze dugu hemendikan aurrea,
behartzaion garrantzia ematia bai berdintasun departamentuai eta baita emakumean presentzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Naxio. Ainize, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon. Bueno, gaur bozkatzera ekarri zen puntu hau Santa Clararen birgaitze energetikoan proiektu berria da, eta hau gauzatzeko obran adjudikazioako pliegoa dira. Lehenengo esan, Inaxio komentatun pliegoakin eta elkarlanakin ados gaudela, kontutan eduki beharko liakela kontziliazio eta nolako gaiak, eta beste behin ere ez dela egiten, ez, pliego hauetan. Eta behin hori esan da, duela bi pleno gaiaren laburpena bagenune berriz esplikazio motz bat ematia beharrezkoa dala iritze zaigu, gaia nahiko nasia dalako, baina aldi berean garrantzia handikoa. Santa Clarako lehenengo proiektu baten ideia 2023ko apirilan aurkeztu zenuten hauteskunde bezperetan. Orduan, proiektuan aurrekontua 8.600.000 eurokoa izan zen. Eta horietatik 3 milioi Europar funtsetatik etorriko ziala esan zenuen, eta beste 5 milioi terdi udala jarriko zitula. 2024ko maiatzan proiektu bera eginda aurkeztu zenuten xehetasun guztiakin, baina aurrekontu aldaketarik etan aipatu. 2024ko azaruan ordia, proiektuaren eguneraketa bat egintzan, eta aurrekontu berria bapatean irukoiztu intzan. 8.600.000 eurotatik 24 milioi izatea pasazan. Hauek horrela, 2025ko urte hasieran udaleko aurrekontuen bileran jakinarazi zen iguten, oraingoz proiektuak bertan beran geldituko zala finantzazio berriak aztertu arte. Duela bi pleno, maiatzeko plenoan, kreditu aldaketa bat onartu zen, 1,4 milioiko kreditu aldaketa bat, hain zuzen, proiektu berri batentzat. Proiektu berri hori, hasierakoa baino askoz ere txikiagoa izango zala esan zen iguten, batez ere birgaitze energetikoari zuzenduta, fatxada lehioak eta B-solairua barne bilduko zituna besteak beste. Eta zuen esanetan, 5,5 milioi inguruko aurrekontua izango zuen, non hasiera bateko ideia bezala, Europar funtsetatik lortutako 3 milioi horiek mantenduko zian, eta beste 2,5 milioi udala jarriko zitun. Gaur beraz, bozkatzera ekarri dana, duela 2 hilabeteko kreditu aldaketa horren proiektu berria da. Hau da, Santa Clara komentuan birgaitze energetikoan proiektua. Eta behin hau azalduta, gaur bozkatuko duen proiektuak aurrera eramango ditun lan nagusiak pixka deskribatuko ditut. Alde batetik jantzigintza gela eta sukaldea osatzen ditun volumena eraitsiko dira, hegoaldeko 2 volumen txikiak, eraikin printzipalean teilatua desmontatu, barruko tabike batzuk bota, arkuen berreskurapena eta egitura indartukoa, patioan lur berria eta estalki harina jarrikoia, eta batez ere energia aurrezpena lortzeko neurri zehatzak hartukoia. Patxada bikoitza jarri, isolamendu berriak eta leiotate guztien berritzia beste aste. Hau guztia, proiektuan arabera, 28 asteko iraupenean ingo da. Hau da, 2026ko martxoan amaierarako bukatuta egongoa. Eta 5.050.279,10 kostua izango du. Zifra honi proiektuaren zuzendaritza gehitu bertzaio. Azaldu diguzenaren arabera, 260.000 euroko kostua izango duna, eta hau adjudikatzeko plegoak zuzenian alkatetza dekretuz onartuko ja. Hau da, proiektu berriaren kostua 5.310.279,10 izango da. Hau guztia ikusita eta Santa Clarako proiektu honek dakarren ibilbidea ikusita, oraindik galdera asko sortze zaizkigu. Duela bi pleno galdetu genitun berdinak dira asko, baita batzorretan galdetutakoak ere. Baina erantzun justifikaturik ematen ez diguzunez, berriz galdetuko izkizuegu. Naiz eta proiektua eta aurrekontua ikusi ditugun eta jakin da oraindik obra zuzendaritza gehitu bertzaiola, benetan ziurtatzen diguzue aurrekontua ez dela lehen bezala irukoiztuko eta 5 milioi terdian geldituko dela? Berriz ere, proiektua hainbeste txikituta baldaukazu Europar funtsetatik datozen 3 milioi horiek benetan eta osori jasoko direnaren ziurtasunik, txostenik, idatzirik. Egin behar diren lan guztiaen magnituda ikusita segurutza dute proiektuak esaten dituen 28 oste horiek lana bukatuta egongo jala, ze berriz gogoratzen deu, 3 milioi horiek jasotzeko baldintzetako bat, lanak 2026ko
martxoak 30erako bukatuta egotea da. Eta obrak irailan batean hasiko balian martxoak 30 arte 30 aste daude. Berriro esaten diguzue, segurazki hau luzatzeko aukera izango dela. Baina non dago hori ziurtatzen duen zerbait, idatzi bat, txosten bat. Ez dut esan gabe gelditu nahi, gai guztia gobernuaren aldetik nola landu den ez zaigula bat ere gustatu. Seriotasun gutxiko iruditu zaigula eta herritarrei begira gardentasunik gabekoa izan dela. Espero dugu proiektu berri honekin batera lanak bukatu arte oraindik denbora dagoenez, proiektuko lanak baino proiektuaren izaera bera lantzeko denbora dagoenez horrekin lanean jarriko zaretela. Ze eraikinaren obra sari gara denbora guztian, baina eraikinak ez dira ezer izaerarik ez badute, funtziorik ez badute. Eta oraindik ez dugu ikusi kultur proiekturik. Eta hau ere berriz galdetzen dizuegu. Gaur-gaurkoz ba aldaukazue zer ekarpen egingo dion herriari eraikinaren zati bat birgaituta dagoenean? Zein da Santa Clarentzat pentsatuta daukazuen kultur proiektua? Nola eragingo dio honek herriko kultur proposamenari? Guk beti esan dugun bezala, hortan laguntzeko eta ekarpenak egiteko prest gaude. Lehen, Santa Clarako kultur faktoria aurkeztu genizuen bezala. Baina iruditzen zaigula, hontan lanean bihar bertan hasi behar dela, eta ez lana bukatuta daudenerako utziz. Eta zer gertatzen da orain? Orain arteko ibilbide desastre hau eta gero, bat, Zarauzko herriak fundamentuzko kultur proiektu baten beharrean jarraintzen du. 2, horretarako eraikin bat behar du, eta 3, Santa Clara eraikina hor dago. Eta horretarako lehenengo pausu bat eman daiteke Europar funtseetatik ditugun 3 milioi horiek eta beste 2,5 milioi eraikinaren zati bat behintzat birgaitzeko. Guretzat lehenengo pauso bat litzateke, baina alde batetik oraindik kultur proiekturik ez dago. Bestetik gure gustoko ez den proiektu baten gainean egingo den birgaitze bat izango da. Eta azkenik ziurtasunak eskatzen dizkizuegu eta ez dizkiguzu ematen. Horregatik ezin dugu alde bozkatu. Baina hitzez adierazi dizkizuetela esaten dizuen horiek hala izango direla sinestu, eta hemendik zerbait aterako denaren esperantza adierazi nahi dugu, eta hori abstenituz egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainitze. Pozten naiz, eman dituzun datu guztiak zehatzak izan dirala. Eta zehatzak izan dira, guk pasa dizkizuelako informazio guztiak eta datu guzti horiek. Eta holax izan dira, naiz errepikatuko. Holaxe dira. Beraz, badakizue, nola iritsi geran onera, azalpenak eman zaizkizue batzordean, teknikari burua etorri da batzordera, galderak egin dizkiozue, eta erantzunak ere eman dira batzorde horretan. Eta horren lekuko dira, Jon, Garazi eta Inara, bertan izan ziralako. Beraz, bereak erantzungo dizuete, teknikariek esan zutenari. Bereik emango dizue erantzuna. Grabatuta dago, batzordean dago jasota, eta informazio hori gardenago ezin da izan. Teknikariaren ahotik, zuei 300 emandakoa dalako. Eta hori esan da, hau pixka bat historia egiteko eta ematen dulako dana 2008ko proiektu batekin hasi dela, pixkat atzeago joango naiz. Eta esan behar dula 8 urte, Santa Clarako monja izpek lehen aldiz aipatu zidatela komentua Zarauzko herriari saltzeko aukera. 8 urte betetzen dira urten. 4 urtez, hizketan, harremanetan jardu ginean, eta duela 4 urte, 2021ko uztailaren 29ko osoko bilkura honetan duela 4 urte, udalbatzarrak erabaki zuen Santa Clarako komentua eta bere lurrak Zarauzketa bidez eskuratzea, aho batez. Zarauzko udalak 2021ko azaroaren 3an Santa Clara eraikina erosi zuen, helburu garbi batekin. Zarauzko ondare historiko eta arkitektonikoa gorde eta babestea, eta herriari azpiegitura indartsu bat eskaintzea. Eraikina eraberritzeko finantziazioa bilatu bitartean, Santa Claran herritarren beharrei erantzuteko ekipamentu kultural bat egitea aurreikusi zen. Hainbat administrazio arlok, gobernu organoek eta herritarrek, lehen aldiz inkesta baten bitartez, ontzat eman zuten Santa Clara kulturgune bihurtzea. Beraz,
Zarauzko udalak Santa Clara komentua birgaitzeko eta eraberritzeko oinarrizko proiektua aurkeztu zuen Europako Next Generation funtsesko laguntza lerroen deialdi horretara, eraikinaren ekipamentu soziokultural bat jartzeko. Europa funtsen laguntza ekonomikoa lortu genuen, eta ondoren eraikinean esku hartzeko unea iritsi zan. Horretarako beharrezkoa zan eraikinaren edukia zehaztea. Horregatik Zarauzko udalak 2023 urtean Santa Clara Lab parte hartze prozesu irekia jarri zuen martxan. Santa Clara komentua osatzen duten eraikinaren etorkizunaren inguruan herritarren eta kultura eragileen iritziak eta ideiak jasotzeko. 2023 urteko abuztutik irailera bitartean egin zen parte hartze prozesu hori, eta parte hartze prozesu horretan jasotako irizpideak batu ziren, eta hori izan zen oinarria gero aipatu dezuten 2024 urtean aurkeztu zen Santa Clara monasterioko erlijiosen komentua birgaitze eta ere berritze proiektuari buruzko dokumentua aurkeztu zana. Bitartean zuek aurkeztu zen eguten proiektuak sekula ez du aurrekonturik izan. Inoiz ez diguzu esan zuen proiektuaren aurrekontua zein zan. Inoiz ez. Proiekturik dakazuelako. Zuen ideiak, zuen proposamena, zuen kezkak, zuen zalantzak, beti hor bueltan, baina aurrekonturik ez. Beraz, aurrekonturik ez daukanak ez du sekulan kasartuko behira. Eta hori da, hor egon nahia, baina egon gabe, beti kanpotik eta gaur bezala, abstentzioarekin. Ondo ateratzen bada, abstenitu inginan, eta gaizkatatzen bada, eurra. EH Bildu. Berdina gertatu zen, tren geltoki berriarekin. Abstentzioa, bazpa ere. Bazpa ere, abstenitu. Berdin zaudete. Jokaldiaren une berdina zaudete. Abstenituko goea, bazpa ere. Ez ote zaien ondo aterako, ez ote dituzten nepeak beteko, ez ote dituzte Europako funtsak baliatuko hemen ekipamentu bat egiteko, eta, ostras, gu kontra bozkatuta, ez, bazpare abstenitu ingo gea. Eskertzen da abstentzioa, nahiz taula izan. Eta eskatuko dizuet alde bozkatzea. Zergatik? Honegatik. Udalerriarentzat balio historiko eta funtzional handia duen eraikina berreskuratzeko eta zaintzeko beharrezkoa urratsa delako hau. Eraginkortasun energetikoari begira, obren helburua eraikinaren eraginkortasun energetikoa hobetzea delako, estalkian, fatxadan eta osatzen duten elementuetan jardunez. Obren lehen fase honetan egin beharrezko jarduketan nabarmenenak estalkia osorik berritzea, fatxadak zahar berritzea eta leihoak aldatzea dira, eraikinaren estankotasuna hobetzeko. Fase honetan, eraikinaren iparraldeko hegalean zenbait jarduketa egingo dira. Bestalde, mendebaldeko hegala egiteke dago etorkizunean esku hartzeko. Gainera proiektuak adierazten duenez, jatorrizko zurezko egitura mantenduko da eta indartu egingo da karga berriei eusteko. Gainera, abeen eta forkatuen zati bat agerian geratuko da eraikinaren balio arkitektonikoaren lekuko gisa, naiz eta elementu batzuk arrazoi teknikoek estaliko dituzten. Eta zer esan erabileraren inguruan, azaldu dizuegu, erabilera anitzeko espazio izango dela, martxan jarraiko duguna besolairuan, obren amaierak eraikinaren besolairuan hainbat erabilera anitzetarako aprobetxatzea albidetuko du, eta bestalde lehen solairuan etorkizunean liburutegia hartuko da. Ondari historikoari daukionez, komentua herriaren ondari historikoaren parte da, eta esan behar, irakurri duan guzti hau, ez da Lazaruzko komentuarena, baizik eta Mutrikuko Santa Katalina komentuko obraren memoria dela. EH Bildu, Mutrikun egiten ari dan birgaitza. Energetiko. Erabileran hitzak, liburutegia lehen pisuan, enitzan Santa Clara zari, Mutrikuko EH Bildu alkatetzan egonda egiten ari dan proiektuaz ari nintzen. Horregatik eskatzei zuet aldeko bozka.
Bigarren txandan, Inazio? Bigarren txandan, inizen? Bozkatu egingo dugu beraz, 8. puntua. Zarauzko Santa Clara komentuko egoitzaren birgaite energetikoko proiektua eta bertan sartutako obrak adjudikatzeko klausulagiriak onartzea eta deialdia egitearen aldeko bozkak, 12, abstentzioak, 9, onartu egiten da. 8 puntuan direnean, 9. puntura iristen gera eskari galderen txanda. Bai, Garazi? Oion? Arratsaldeon berriz ere, eskaerakin batekin gatoz, eta honakoa da, irakurrengo dut. Gaia, 2024ko apirilaren 29an onartutako mozioari jarraipena ematea eta bertan adostutako neurriak betetzea. 2024ko apirilaren 29an, Zarauzko udalbatzak EH Bilduk aurkeztutako mozioaren bidez eta PS Euskadiko Ezkerraren babesarekin honako hau erabaki zuen. Udalerrian apartamentu turistikoen araudia osatu bitartean, lokal komertzialetan halako erabilera berriak ez baimentzeko konpromiso hartzea, hau da, baimen berrien moratoria ezartzea. Mozio hori udalbatza horretan gehiengo absolutuz onartu zen, eta uste osoa dugu erabaki horrek herriaren borondatea islatzen duela. Horregatik uste dugu gobernu taldeak ezin diola muzin egin erabaki demokratikoari, eta udalbatzan gehiengoaren hitza entzun eta errespetatu egin behar dela. Mozio onartu ondoren, Patxiku kalea eta Errikobarra kaleko lokal komertzialetan 15 apartamentu turistiko berri eraikitzeko obra eta jarduera lizentzia eman dela ikusita ondorengoa eskatu nahi dugu. 1. Udal gobernuak bete dezala apirilean onartutako mozioan jasotakoa, eta etorkizuneko baimen berri dagokionez neurri hori indarrean dagoela argi eta garbi adieraz dezala. 2. Apirileko udalbatza eta gaur arte eman diren baimen guztiak bertan behera ustea, astelenean emandako 15 apartamentuei dagozkien baimenak barne, mozioen aipatutako moratoriarekin bat ez datozelako. Eta 3. Udal gehiengoaren erabakiari eta herriaren ahotsari zortzaion errespetua bermatu dadila eta ez dadila erabaki demokratikoak baliogabetzen dituen jokabiderik errepikatu. Gai honek merezi duen ardurarekin eta udal gehiengoaren iritzia aintzat hartuz jokatzeko eskatzen dugu. Behin eskaera irakurrita, eskaera hau bihar bertan erregistratuko dugu ofizialki, abisatu ite dugu, eta erregistratzen arrazoia da aurreko plenuan TGB-ko kontrol puntuan urban klimai buruzko galdera bat egin eta erantzunik ez dugula da, nahiz eta txosten bat egingo zenutela esan zen iguten. Orduan horren aurrien bai galdera badakau. Dala aurreko plenoko galderaren erantzuna izateko erregistratu beharra daukagu? Ez dela erantzuna zain gatzea, eskerrik asko. Botoia suabeago piztuta, esango dizut, txosten hori egin behar duen teknikaria oporretan dagoela. Eta horregatikan ezin izan duela txosten hori egin. Bazenukan hori galdetzea, eskatzea, batzordean komentatzea, baino ez, etorri zehar, eta esate dizut, ezin izan da txosten hori egin, teknikaria oporretan dagoelako. Hain simplea da, arrazoia. Urrengo udalbatzarako izango dezu, txosten hori. Eta aipatu dezun, bihar erregistratuko dezu den horren inguruan, ez dezalantzarik legezkotasun txosten bat eskatu beharko detela. Eskatzen ari zeretena ez talako legezkoa. Eta erantzungo zaizue. Beste galderarik? Inazio? Eskerrik asko. Bai, guk ere, hildo berdinetik proiektu mozioan hartu genuena betetzeko eskatu nahiko genuke. Jadanik 15 apartamentu turistiko berri onartu dira, eta ikuste deunan arabera, are gehiagore onartzeko bidia irikita do, ez? Oain, esan dezue, azterketa bat hasi zatela, edo aztekotan zabetela, eta irailean edo moratoriat esartzeko hitza eman dezue. Baina, hala ere, lizentzia banatzen jarraitze dezue. Gure ustez, erabaki hauek Zarauzko komertzioei kalte iteie, edo kalte eragin diesaieke, ze ez dugu azterketa ikin, eta azterketa hori bitartian edo erregulatu bitartian ematian lizentzioiek gero ezingo diakendu. Eta horrek bai eragin aukik dezakeela, ez dezaten, ukiko unikan, baina eragin auki dezakeela Zarauzko komertzio lokalian. Eta pena emateit, komertzio lokala defendatu berrian, apartamentu turistikoak horrela defendatziak. Horrek ez du esan nahi, eremu edo auzoan arabera, ezin izango janikan apartamentu turistikoak euki. Agian hartu duen erabakia, erabaki positiboa da. Nik hori ez dut esaten. Baina bai, behintzat azterketa edo erregulatuta den berdula erabaki horiek hartu baino lehen.
Eta gure ustez horretarako beharrezkoa da gehatu eta gero aztertzia. Moratoria ezarri eta gero aztertzia. Ze gehatziak, moratoria ezartziak, ez dio inorrik kalteik eragiten. Garbiñek esan duen bezala, seguridade juridikoa ere ez dio inungo eragin ekiten. Guk hori argi eta garbi hasieratik adierazi dugu, eta hori horrela iten jarraituko dugu, hori defendatzen jarraituko dugu, eta hori eskatziaz gain, nola badakigun gauzak ez diala egun batetik bestea iten, eta nola hau, apirilean onartu zen mozio hau, baitare eskatze dugu, agian hirigintza departamentutik, Zarautz zona tentsionatu izendatzeko tramitiak inaztia, legealdi hau bukatu baino lehen behintzat zeo segite dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio, jasoa geratzen da zure ekarpena. Pena da, tokiko gobernu batzarrera etzinala etorri, ze hau bertan esate zenukan hori onartu bergenun unean. Eta ez orain pasata gero. Garabin ere emango diotitza. Puntu honen inguruan, gai honen inguruan beste puntu batean jardun geha, baina, nik ere egin eta repaso bat, zelanketa indan irigintzatikan. Gauza bada, mozio bat planteatzea eta eskera bat egitea beste gabe, eta beste gauza bada, seriotasunez lanketa bat egitea. 2023 bukaeran, azterketa bat eskatu genuen, Zarauzko etxe bizitzen inguruko datuak jasotzeko, baina baita besolairuetako lokalen inguruko datuak jasotzeko. Ulertzen dugulako, sentsazioez eta iritziez haratago datuetan oinarritutako hausnarketa bat beharrezkoa zala. Egin genuen azterketa hori eta 2024ko maiatzean aurkeztu genuen. Azterketa hortan jasotzen dira hainbat datu interesgarri. Datuetan oinarrituta hitzeman genuen, egingo genula hausnarketa partekatu bat herritarrekin eta eragileekin. Eta hala jarri dugu martxan. Guk gure bidea daramagu. Eta esan dizuedan bezala, parte hartze prozesu hortan jaso dian ekarpenekin neurriak hartzen joango gea. Baina gauzak ez dira momentu batetik beste egiten, eta ez dira egiten azterketari gabe eta prestaketari gabe. Eta bide hortan goaz. Eta erabaki bakoitza hartu beharko da, hartu behar dan momentuan dagokion lanketarekin eta seriotasunez. Eta behin eta berriz errepikatzen dezute, mozio bat onartu dala eta bete behar dala, nik mozio hortan ez dakitze epe ezartzen dan, ze bete arazpen agindu daukan, beteko dugu, moratoriana, beteko dugu mozio hori. Baina lanketa egiten danean. Eta lanketa egiten danean, gure prozesua bukatu ondoren. Eta ez degulako onartuko, esan izuen bezala, aprileko osoko bilkuran, guk prozesu bat martxan jartzea herritarrekin gai hori lantzeko, eta zuek aurretik erabaki bat hartu nahi izatea, mozio baten bidez, zuek ez dakit nolako medaila bat jartzeagatik edo ez dakit zergatik. Eta guk egingo dugu, gure bidea herritarrekin eta herritarrekin adostutakoa eta bereien ekarpenak aztertuko dira teknikoki, egingo da dagokion lanketa eta hartuko dira dagozkion erabakiak beti aintzat hartuta prozesuan jaso dana. Eta hori da gure ibilbide horria eta horri eutsiko diogu. Beste eskaera galderarik. Inazio? Nik esan nahiko nuke TGB-en itzaleon, baina agian lehenago adierazita edo esan da zer eramango zan TGB-a, lehenu adieraziko genukela baitare gure desadostasuna asuntonekin. Hala ere, jakinan gaineanoteko gure desadostasuna adierazi genuen deialdia jaso genuen momentutik, bai Garbiñekin hitzein da eta baita emailez eskatuta puntu hau bertan bera gehatzeko, eta hala ere zuen boskakin aurrea eta esan. Hori argi eta garbi gehatzia bintzat. Eskerrik asko. Beste eskaera galderarik, besterik ez bada, etxera joan aurretik, arratsaldeko 8 eta 8 minutu diranean, oporraldi zoriontsua opa dizuetan. Gabona pasa, bihar arte.